Gaurko foro hau oso interesgarria iruditzen zaiak, zergatik jendea lan egiteko gogoak intzegok, jendea sumatzen dik beharra dagoela, egoera oso txarra dela, eta indian aportazio guztiak eta eman dian iritzi guztiak niretzako oso aberasgarriak. Inkluso kritika moduan eman diakenak ere bai, eta beti alderdi hona ateratzen dek, kritikatetik ere, eta orduan nire ustez oso interesgarria. Eta izan leke abiatzeko puntu bat garrantzitsua. Jokatzen nahi gaituk, momentu enten federazioan, orain dela 3 aste izan dizke hauteskundeak, eta orduan gu garbi zaukeu egin behar den lana dela elkarlan handi bat, estamentu guztiekin, lurraldetako federazioekin, klubekin, pelotariekin, IJAPakin, kasu honetan zestat hartzen dagoelako, eta hor ardatz izateko prest gatxedek, esaten bezala gurditik tiraka abiatzeko, eta nik uste aurreneko lana egin behar duenak indarrak elkartu, pilatu, eta indarrak pilatu eta esaten dugunean, ados gaudek aurrera proiektua prestatzeko aurrerakoia izan deina eta denon artean babesteko, eta orduan proiektuekin hasi, eta proiektu sendo bat adostu, eta joan behar den tokira joateko, bai instituzio eta, bai enpreseta, edozein tokira joateko balioko duen proiektu bat. Gu irekita gaude mundu guztia esan bezala, eta IJAPakin ere bai, de hecho, kontaktu bat eduki dugu, pelotarien bidez, hemen dauden pelotarien bidez, konkretoki Goikokin eta Lopezekin bileratxoa egitekoa naiz, egun hauetan, berak aldein baino lehenago. Eta gu irekita gaude eta behakin elkarlan bat egiteko bai edo bai.